Kaixo, Felixina Gutierrez naiz eta pertsonen kudeatzailea naiz. Bai, a ber, aktuatzean asuntua ikasitzen da, hori ez dago arazoik. Andaluza, itanua, espainola, bueno, hori ikasi leke. A ber, altuna, lasai. Betan, zela ez dozu ba, olibok amaitu zebala itxen inzaban zerixia, patria hori. Ozintxuko elkate zelako? Ez. Felixina da crack bat. Mundu guztiak maitxe dau. A ber, ez dago ondo nik esatia, baina mundu guztiak maitzen dago. Agur, Felixina gapa! Agur, Isabel! Felixina Gutierrez Management Agentzia sektoreko referente enpresa bat da. 40 urte baino gehiago goiaz lanian. Ezautzen duzuen Mireia Gabilondo? Nik eraman niban. Bueno, ta oin, June, la joya de lo corona. Akerral eta gero, ontxe, urkijokin dabil grabatzen. Ta zela ez, gure ainueko morroskuak. Horrek ben erekin ilizia. Radio Rebelde. Urtiekin, industria barruan, konfiantza asko lortu dugu. Arrakasta nahi guzu, etorri nere gana. Artistekin hasi ginen, baina benetako etorkizuna erraldoien munduan dago. Zaloa, hartolak deitzu dau? Ez deitzu, ez mail. Ez que benetan, gizon honek lozia ez deik ez duz ematen. Eta obizita belarri prest, guk eramate ditugu baitxa. Gu lanerako oso finaga, eta gauzak argi dauzan jendeak lan itxia gustatzen jako. Bai, egisa da. Hola lortu ginen errantxi konkizera jutia. Ofizina modernizatzen gabiz. Ui, Zaloa, Bergarako Facebookeko taldeak onartu gaitue! Hola zuek, gaurko saioan hashtagen garrantzian inguruan ingo berba. Dauke hilala biziko garrantzia, berdin da zitzen duzuen, baina bai edo bai hashtagka jarri bia da. Hashtag erraldoiak, hashtag monjak, hashtag ekinez. Horrek be, guk eramaten ditugu. Ni urte asko noia Felixinakin lanian. 10 bat urte do, eta nire lana, Daniel laguntzia da. Kamerinoa gestiona, udal teknikarixekin hitz egin, gauzak lortu, kafiak eraman, danetik pixkat. Ui, Tinder. Ondo erabilitza? Tinderrak dirua ematen dau. Ai, hartola maitxia, bai, barkatu, bai. Nik be maitxe zaitu. A ber, sin más. Zan esateko, ondiztazula bialdu Bergarako jaietako ordutegixak. Ta hemen dauzkat, Simon eta Madalena. Simon eta Madalena konfirmatzeko dana? Ze? Nagore udaletxeko teknikarixak email bat bialdu oskula? Email bat? Ze mail! Ez dago mail! Ze mail! Ez dago mail! Ba hori, itxuria danez, Nagore, udaletxeko teknikarixak, email bat bialdu zeuzku. Email bat, inoiz ez dana heldu. Esaten da benez, email hori spamera juntzan, eta ni pentsatzen eban bakarrik mail existitzen zala eta ez beste hori. Claro. Kontua da, mail horretan, abilatzen zuzkuela egualditxarra gaitxik, jaixak astebete aurreratzen zituela. Zanundare Simon eta Madalena? Benidorren. Paquita tiene una pena, Paquita quiere más. Con el mundo por montera maneja la ciudad. Ay, si Paquita supiera que... Pim, pam, pum. Erraldoi bat dut. Pim, pam, pum. Dantzan diar du. Pim, pam, pum. Buru handi bat dut. Pim, pam, pum. Jotzen gautagun.